Azken 10 urte hauetan, gutxienez, 587 langile hil dira lan istripuz. Aurreko urtean, 2023 Euskal Herrian bakarrik 59 langile hil ziren istripuen ondorioz. Eta aurten, dagoeneko 21 dira lan istripuen sortutako heriotzak. Zifra hauek onartezina dira. Tamalez, CAFen aurten duela 23 urte bere erabilpena debekatu zen amiantoak bete-betean jo gaitu berriro. Orain arte, amiantoaren eraginpean egotegatik 71 langile joan zaizkigu. Eta zoritxarrez, egoera hau ez da bukatzen. CAFen instalazioetan, zegoen amiantoak kentzeko desamiantatze plan bat jarri zen martxan. Eta azken urteetan, nabetan gelditzen zen amiantoa kentzeko lanak burutu dira. 2023ko abuztuan, 8. nabeko desamiantatzeari ekin zion enpresak. Horretarako, Rera enpresa bat kontratatu eta osalanek onartu behar duen laneko plana aurkeztu zuen. Lanak burutu ondoren eta protokoloak betearren, tailerrak zikina zeudelak ikusirik eta langileen kestak defendatu, prebentzio delegatuok larrituta enpresari egoera trasladatu genion. Enpresak egoerari behartzuen garrantzia kentzen ziola ikusirik, osalani eta lan ikuskaritzari berehalako arrisku egoera salatu genion. Argi salatu nahi dugu enpresak eta administragiltzaren arduragabekeria. Protokoloak eskatzen duenaz aparte, lan hauen jarraipena egitea eta langileen osasuna bermatzea beraien ardura bai da. Produkzioak gelditzeak enpresari ekonomikoki suposatzen diona jarri dute langileen osasunaren babesaren aurretik. Laguntza eske joan ginenean, osalanek eta lan ikuskaritzak ez zigun inongo babesik eman. Neurriak berandu hartu dira, 100 langile amianto zutzak arnasteko arriskoan jarriz. Europa mailan gaur egun dauden desamiantatze protokoloak nahiko ez direla argi geratu da 2023ko lanetan. Eta hau gutxi ez eta fabrikan azken urteetan burutu diren desamiantatzeak aztertuz, protokoloak betearren nabeak ez zirela ondo garbitu ikusten ari gara, egiten ari garen ikuskapenetan. Gertakari hauekin, CAFen bizi dugun egoeraz aparte, sindikatu eta partidu politikoei dei egiten diegu protokoloen berritzearen garrantziagatik borrokatu dezaten. Datozen urteetan, gure herriko, eskola, enpresa, instalazio eta abarretan desamiantatzeak bidertu egingo dira. Europatik datozen, neurriak betetzeko burutu beharko diren desamiantatze lanak seguruak izan daitezen, protokoloak eta hauen jarraipena eraginkorra izatea ezinbestekoa da. Bestalde, prentsaurreko hau, erabili nahi dugu batetik 2001 urtean, amiantoaren erabilpena debekatu arte, lanean aritu ziren CAFeko langileak eta burutu diren desamiantatze lanetan, kutsatzeko arriskoan egon diren langileak balizko kutsatuen zerrenda ofizialan sartzeko, eskaera defendatzeko. Langile hauei jarraipen medikua egin ahal izateko. Bestetik, amiantoaren kasuan bezala, osasun baldintza txarretan lanean egon diren langileen koefiziente murriztaien eskaera eta gobernuak amiantoarengatik kutsatutako langileentzako sortutako konpentsazio funtsaren inguruan dauden eskaerak behingoz onartu eta martxan jarri ditzaten exigitzeko. Gaixotutako pertsonak eta familiarrek bizi duten egoera zaurgarria onartzea eta bidea erraztea ezinbestekoa da. Besterik gabe agurtzen gara, protokolo honen garrantzia azpimarratuz eta protokolo honen berritzea ezinbestekoa dela esanez. Eskerrik asko.